zure esan nahia aurkitu nahi zenuen erresistentzia izan. Hitz funtsa aurkitu hizkuntza galdu zenuen zure azken bizitzan. Hizkuntza galdu zenuen zure azken bizitzan. Aurre juzkoen mugak gainditzeko zubiak izan dira, azken batean ez ezagutzaren gainean, eta guk ere aurrez geneuzkan informazio gabezia batzuen gainean eraiki nahi genituen zubi horiek. Azkena esan nizun bainan ez zenuen ulertu, azkena beti dago lehenik gertu. Azkena esan izun, baina ez Azkena esan eta ez zenuen entzun nahi Azkena esan eta ez zenuen entzun nahi izan. Zuzara azkena ezagutzen dudan argirik Ezagutzen dudan argirik askena. Hor, zubiak eraiki dira uinen bidez, baina bakotxa bere eremutik hedatzen. Nik hatik zubi hau pasatu dut zen eta Euskadi irratirati joiten ginen. Zubiak. Akitania Euskadi Nafarroaren babesarekin. Pantxiz Bidart eta Alaia Martin. Zubiak izan da edo saiatu gara izan zedin zubi zabal bat, guztiok igarotzeko modukoa. Bi ertzak elkartzen dituen zubi bat modu batean, baina ertzak elkartzeko zubi bat edo izan zedin saiatu gara. Askotan ahots ozenegia ez duten alderdi batzuek pixka bat mikrofonoaren aurrean jartzen, eta zubi handiak eta txikiak bilatzen gure geografiaren mapa horretan. Eskerrik asko. Arranguren topatuko hautek inarren bide, horregatik enau nordea, galituko haien zain egunero. Pentsatu genuen hitz bat hartzea eta hitz hori zabaltzea, pixkat hitzaren barruan sartu eta ertzak pixka bat albotarantz luzatzea, hitz jokoen bitartez batzuetan, eta bestetan hitzaren adiera ezberdinekin jokatuz, buru ariketa bat ere egiteko, guztiaren arteko lotura bilatuz eta guztiaren arteko magia jolas hori pixkat bilatuz. Gehiegi erabiltzea ere ez da ona. Gutxiegi erabiltzea arriskutsuagoa da. Burua egan eta bilioi bat kontu datozkigo bururat. Burutazio mordo bat. 11 liburu. Buruketak. Burofaxak. Zapa buruak. Buruko gaitzak. Agifes ibiltzen da horretan. Tabuak deseraikitzen. Burua gauza sorgina da. Buru privilegiatuak ere badaude. Privilegiori gabeko buruak ere behar baino gehiago. Garbi dago honezkero, buruaz hitz egingo dugula. Hitz hortaik abiatuz, mainan kasik askatasun batetarat iritsi gira, kasik gauza ahuntegiak kasik baztertzen gira. Horreiniz, adibidez, argia programa egin ginoela, eta argia ez dugu argia eginen. Sobera evidentea zitzaigulako argia egitea, beraz izan ginen ez dakit itzal argien bilatzerat, eta uste dut bertsolariaren zera pixkat emankizuna bazen gai bat, holako ahapaldi batzu egin, eta azkenean bere azken tekstuarekin pixkat borobiltzen zuen, azken bertsoa odatzen bazuen bezala, eta horrek emaiten zion azkenean lotura batzuetan, dena lotua da, binan lotura etzen hain nabaria azken lehen begirada batean. Gainera hitzek gure kasuan zazpilar lurraldetan barna ibilita eta zubi horiek bilatuta, hitz horiek azal desberdina zeuzkaten, esan nahi beraren gainean, orduan hor ere jolas bat zegoen eta guk ere uste dut hortik asko ikasi ahal izan dugula bilaketa hortatik eta asko gozatu dugula. Nik uste dut askotan ez dugula nabarmentzen, askotan ez delako horrela izaten agian, baina oso saio gozagarri izan dela guretzako ere. Eta ni oso privilegiatu sentitu naiz momentu askotan
lan horretan ibiltzeagatik, jende mordo bat ezagutzeko aukera izateagatik, holako elkarlana egiteagatik. Kanpoko saio horietan toki baten urkiolarat izan ginela eta holako egun zoragarri batekin eta kotxean ginela eta hause da lana. Quando vi seu carro passar. Elkarlana egiten dute batez ere, elkarlana egin nahi dutenek. Elkarlana jarrera bat da. Iman jarrera. Muga horrek harreman horiek ere bereizten ditu eta errealitate hezkuntza modu, komunikatze modu asko ere mugatzen ditu eta gabezia horiek oroikatzeko elkarlan gehiagoren beharra, zubi gehiagoren beharra uste dut badela, bai komunikabideetan eta beste eremu askotan. Informazioa lortzeko ere, niretzako gozamena izan da, Loizunerekin Nafarroako ikuspegia jaso dugu, saioarekin jaso izan genuen bezala eta ederra da, eta Nafarroarekin badaukagu zubi nolabait gardenago bat edo muga hori ikusezinagoa zaigu askotan, orain gutxi arte, baina beste Xilaba eremu horretako informazioa, errealitatea oso urruti eta oso lauso iristen zaigunetan. Eta niretzako zubiaken balio handi bat hori izan da. Batetik errealitate hori ezagutzea eta ezagutu behar genukela gogoraraztea baita nire buruari ere. Hemen Hendaian girela ere, preseski hemen badakit badirela dimatik pilotan, trinketean jolasterat etortzen diren gazte batzu orain, eta Hendaiakoekin ari direnak, eta horrek sortzen ditu lotura batzu, egan nahi du edozoin momentutan orain gure trinketetan Bizkaitar tropa bat, kuadrilla bat etortzen dira egin segitzat, eta hori eduitzen zaut hizkuntzarako, harremanetarako biziki importantea dela, eta holako milaka bat dira, ez dut gaiten neorkestola egiten dira, minan horiek areagotzea litzatekela emankizun bat eta ekat, gure eguneroko bizian hori areagotzea eta muga zain horiek egunero ikusteat etortzea, hor direno. Orain inoiz baino gehiago agian, pandemiak kolbatutako jendarte batean, zubizateko garaia da, errealitate ezberdinak ezagutzeko, elkarren aurka jarri ordez eta elkarren gabezien pena zegoen ordez elkarrekin eraikitzeko. Eta uste dut hori dela kazetaritzak ere egin behar duena, kazetaritzak sustatu behar duena, zubiak eraikitzea eta zubietan ahalik eta muga gutxien jartzea igarotzeko modukoak izan daitezen datu guztiak, errealitate guztiak eta ahots guztiak albada behintzat dezibel kopuru berean. E pude ver